Musealiak proiektua gure ondareari buruzko hausnarketa bat egiteko aukera da. Hainbat biltegitan gordetzen diran piezak kalera atera, museoan jarri eta jendeari aukera berriak eskaintzeko bide bat da alde batetik, eta ez soilik pieza horiek erakustea, baita pieza horiek daukaten historia nola iritsi diren gure bildumetara eta zergatikan gorde ditugun ondaretzat. Musealiak proiektu honen lehenengo atala betetzeko gordailua Gipuzkoako ondarearen biltegi nagusitik Irundik ekarri dugu Didier Petit de Merville margolari frantsesaren abanikoa. Didier Petit de Merville 1857 urtean Donostian kokatu zen, Frantziako konsul modura, baina margolari garrantzitsua zen eta gure paisaiaren hainbat irudi jaso zituen. Tartean, abaniko honetan agertzen zaiguna Donostia 1864 urtean agertzen duena. Petit de Merville gero bere familia Donostian kokatu zen eta duela urte batzuk Foru Aldundiak bere bilduma nagusia erosi zuen. Guk Zumalakarregi Museoak hainbatetan erabili du bilduma hau, bai loreak asmatzen erakusketa temporala antolatzeko, bai gure 19. mendeko albuna proiektuaren barruan bere 500 bat irudiren hautaketa egin dugulako, eta kasu honetan egoki txertatzen zaigu, zein justu agertzen den irudia konparatzeko museoaren erakusketa iraunkorrean daukagu batetik Donostiako panorama, 30 bat urte lehenago egindako irudia, eta bestetik Vista de San Sebastián deituriko grabatua 5 bat urte beranduago argitaratu zuten grabatua. Beraz, gonbaraketa polit bat egiteko aukera ematen digute.